Eta, bueno, gaur gaben kaleratu berri dezu, diska guztia, baina lehen ja scroll kantua martxan zeon, ezta? Bai, hilabete bat lehenago atera nuen. Bueno, hobeto ezautzeko, ingo deuna da ikustea jun. Se estalla la guerra, me pilla fumando, fumando y fallando. Se estalla la guerra, me cambio de bando y me piro pa' China, primo. Puedes trolear la muerte, puedes trolear la muerte, puedes trolear la muerte y me seré diferente, me seré... Aia, makiliki, etxeazte azpertzen, agarra ritmoa sartu jokena honeire bai, ezta, Zeratzen gara, zeratzen gara. Ze zateu kantuak? Bueno, pues... gutxi gora bera, egun batean zehar zenbat gorpu ikusi ditzazkedan interneten, ez? Edo Twitterren kasu hontan. Ez da inbeste kritika bat, ez? Nik uste ere dela aprezio bat, baina ez dakit nola ze puntura arte insensibilitatzen nauen edo horako mobidak nik uste. Bueno, eta egia esan, lokura da, zenba gauza ikuste ditugun, ez da? Bai. Hori nahi galdarrikatu, ozen nahiek esan zehazki? Ez da... Ez dut deus aldarrikatu nahi, baizik eta ez dakit hortan begia jarri nola bait. Osa, ni batez ere fikatu nintzen asko, Palestinako gertatzen zenean, egun batean altzen dituen ikusi ez dakit, 14 aur hilda, sabes? Eta, karo, gainera kontuan hartuta hori dago, hori nintzen ikusten nire oean, etzanda erretzen, sabes? Bizkat fuerte da, ez dakit. Baina gero maite dut hori ere, Osea, gero internetean nago kronikamente eta... Eta gazitu gabe, ez da? Bai. Vale. Eta, adibidez, kanta guztiak antzekotasun asko eukiko due, ose topatuko dugu dizkan? Denetarik, nik bai nabaritzen dio dela pizkat borobiagoa dela, eta duela hola kutsu popero bat, estruktura aldetik tabar, baina beno, genero aldetik dago pizkat denetarik egia esan. Dakit, aspertzen naiz genero berdina egiten. Bai, ez da. Eta bakarkako lan hau. Zenen lagunduik, ez txekiat, bakarkako lan baina txekiat musika, doinuak, letrak, danaki konposatatuako dira, o nola kudeatuek hau dana? Rizka egun du lagun batekin, Alesekin, Txilmafian ere gure produktore zen, eta igual berak atzen zuen produkzioa eta nik segitu, edo aldrebez, eta gero hitzak nik. Eta hitzakik beti, letrakik moldatzetu beti? Bai. Ez da, sin más, hola sortatu delako. Egin dut nire etxean oso era... Etxekua. Bai, hau bezala. Hau bezala, etxekua eta betikua eta goxatzeko alegia, ez da? Bai, hori betu, berta honea, eta ja, hain bixi ikuna izela, baina, bentsako... Ikusi duzuzte teknika? Bai, ondo, fin. Petit brunoaz, oso brunoaz, ondo. Eta asko zukaldatze alde, getxian, tokatze altza egitea. Bai, beti hanik. Gainera, lehen, ja ikasteari utzi nionean, goizetak amak... Asi alditzan ikasten. Baina amaitu ez duen, gauza bakarra ere amaitu. Eta hori, goizetan amaitze honetxean, eta zerroiko xabazkandu nahi honuen, Eta prestatu berruan, da iteituan, ez da? Bai, betian ikusten dut zaite, egia esan. Guapo dago, divertigarria da. Bueno, eta Chill Mafiakin, zer ikusi handia daka diska berri honek? O desberdina izangoek? A ber, egonen da antzekotasun baten bat, fijo. Baina nik neko desberdin ikusten dut. Hola, nire lehenengo mobia izateko ere, pizkat desmarkatzeko. Nik nahiko desberdin entzuten dut. Ziur, musika, belarri fina daukanak zerbait nabarituko du, ez? Baina... Bikain, eta hor adibidez, elektronika orduan beti ide oinarritatako batek, ez da? Bai, izanen da, ez dakit interesgarri iruditzen zait. Nola bait, timbreak eta... Ere, nik uste ja gauden urtean, musikan aurrera egiteko modu bakarra da elektronikatik jotea eta timbretan figatzea. Jazin dira akorde berriak asmatu, baina soinu berriak, bai, igual, sabes? Bai, ia dana akordia hori errez eta bezala. Osagaiak hor daude eta osagai horrekin moldatu inbiara. Bai, oso ondo. Bota gautere? Bota bertara, hau listo, eta ja inbixi iguala, oliba hauek pusketetan jun, eta berta botatzen jun. Bueno, eta bakarrikan ze dakak guain, askatasun gehiago? Eleno taldian pixka moztu itezien, ez ziren uste nahi zuan egiten, edo... Ba, nekoz libre sentitu nahiz beti, nik uste. Baina... Bai, ez dakit. Bai daudela gauzak
Zer nahi duzu egita lehenengo? Hori, olibak bai, txikitu, bakoitza hola igual 3 aritotan nien, da gero nea botatzen jun, vale? Venga, ire kontu, perfecto. Earki, guau. Zukaldean etxekin, baina labana earki moitzik, Labana basekin, moitzek nonek, Hombre, errotxapeak banaiz, tu. Vale. Ai, ama. Bueno, eta, orduan zezatek, lehen hori askatasunak inuzte ziren, baina guain pixka gehiago, oez? Bakarrikan zaude azkenian, ez da? Bai, azken finan orain, nire duena da, ez dakit. A ber, beti egin dugu pixkat potrotatik ateratzen ditzaiguna, baina... Hoi pixka bazeki, hoi pixka bat, bai. Komentatu ziatek Bai, ez, tozen naiz. Bai. Holtza gainean, eta sofa, ginda, launa, ginda, horregatik, ez da guen bakarrikan igual aspertu, o lagunak eraman goitu bai holtza gainean. Eraman ditut, lasai. Vale. Bai. Pare bat musikari, lagunak direnak betiranik, baina haiek bai ikasi zutela. Donostian. Vale. Eta orduan holtza gainea atzeko zeo izangoa, holtzan girua, txilmafian atzeko izangoa. Beste movida bat izanen da. Azken finean, txilmafiaren performance zen, hori, eskuadria bat inela, eta orain ez dut sofarik eramanen. Bueno, oso ongi zetorren sofa, eskantxo txiki bat egiteko. Hau zetorrek, eta sofa eramango aldu platoa, eta sofa eta lagunak ez teatorriko, pena. Ja, pena. Ai, ama. Igual lagunak ez badatozu, Bai, ez da, asko liatzei, ose. Gai berez bakarrik ezaiz liatzen, behin kulpa izatek, ez da? Hori, beti. Katxiz, la mar.